Zer da ikusmen urritasuna? Ia herritarren 2%-ak pairatzen du ikusmen urritasuna. Eta Espainian, 1.000.000 pertsonak baino gehiagok jasaten dugu. Ikusmen urritasuna ez da itxutasun mailara iristen. Baina kirurgia edo betaurrekoekin ez da zuzentzen. Horrek batzuetan gauza sinpleenak egitea eragozten digu. Esaterako, lana egitea, zenbait kirol egitea, gidatzea, edo pelikula bat ikustea. Gaixotasun desberdin askok eragin dezakete arazo hau. Glaukoma, albinismoa, aniridia, DMAE, miopia handia, retinopatia, erretinosi pigmentarioa. Eta kasuaren arabera, horrela ikusten dugu mundua. Ikusmen periferikoa. Tunel ikusmena. Ikusmena petatzatuta. Gaueko itxutasuna. Itxualdia. Edo kontrasteen galtzea. Sarritan zaila da gu identifikatzea. Ez ditugulako beti betaurreko ilunak edo bastoi zuria eramaten. Eta gutako batzuk mugikorra edo egunkaria irakurtzeko ere gai gara. Baina gero edo zer gauzarekin egin dezakegu estropezu. Horregatik sortu dugu bereizgarri hau. Mundu guztiak gure ikurra ezagutzea nahi dugu. Horrela, kalean gurutzatzen garenean, kontu gehiago izango duzu gurekin eta segurtasun handiagoa izango dugu gure bizitzan. Ikusmen murriztua izatek, ulertzeko zailak dien egoera askoren aurrean jartzen gaitu. Adibidez, atzo bertan, kaletin nijoala, zaku batekin estroputzin nun eta hankaz gora eroin nintzen. Jendea gerturatu zen laguntzea eta altxatu nintzanean, bereizgarria erakutsi nien, eta beraiek askoz ere hobe ulertu zuten, eta ni askoz lasaiago geratu nintzen. Autobusen sartzerakoan ere, txoferrak askotan ikusten ditxapa dauketela, eta gero juten nahi zenen txartela pasatzea bere lekutik, beak bertan esaten dit, goiago, ezkerrago, eskubiago, beak esaten dit, eta hor laguntza handi izaten da. Eskerrik asko parte hartzeagatik, eta jende askoren bizikalitatea hobetzeko balioko duen kanpaina hau zabaltzen laguntzeagatik.